Dakizuten bezala, orain hilabete batzuk, Tolosaldea buseko langileak greba bat deitu zuten, eta greba egoeran daude ordutikan, eta gure urbanoa dago gutxieneko zerbitzuekin. Gai honen inguruan, udal gobernu honen kezka nagusia izan da, herritarrak gatazka honen ondorioak pairatzen ez jarraitzea, ez? Eta baita ere gatazka bera. Herritarrei autobus urbanoaren zerbitzua bermatzea izan da gure lehentasun nagusia. Jakina denez, Tolosaldea bus enpresak bi zerbitzu eskaintzen ditu. Bata, Tolosaldeako autobus zerbitzuarena, Foru Aldundiaren eskumenekoa dena, eta bestea, Tolosako urbanoa bera, udalak esleitzen eta eskaintzen duena. Urtarrilean, Tolosaldea buseko langileek greba hasi zutenetik, udal gobernuak beharrezkoak izan diren bilerak egin ditu auzoari konponbidea ematen laguntzeko. Hasieratik errespetu osoa adierazi diegu langilei eta langile eta enpresaren arteko negoziazioari. Eta gure alde, gure esku dagoen guztia ere egin dugu konponbidean laguntzeko. Baikorrak izan gara egia esan, eta akordio batera iritsiko zirelakoan geunden. Enpresa buruekin eta langileekin bildu gara, gure esku zegoen guztia egin dugu, baina gure lehentasuna beti zerbitzua bermatzea izan da. Langileen aldarrikapenak eta eskubideak ahaztu gabe noski. Tolosaldea bus, badakizute, udalak urbanoaren zerbitzua lizitazioara atera zuela, eta Tolosaldea bus etzen udalak abiarazitako lehiaketa horretara aurkeztu. Aurkeztu zen enpresa bakarra, eta enpresa hori Kuadrabus autobus konpainia izan zen. Esleitu zitzaion zerbitzua urtebeterako beste 6 hilabetez luzatzeko aukerarekin. Elak langileen ordezkaritzan eta Kuadra enpresak zeinbait bilera egin dituztela ere jakin dugu. Eta gurekin batea, hiru aldeek batera ere, mahai hontan bertan bilera bat ere egin dugu. Baina Kuadra konpainiak adierazi digunez, ez dira akordio batetara iritsi. Gatazka laboral horren aurrean, gauzatu gabean zegoen esleipenean atzera egitea erabaki du Kuadra autobus konpainiak. Zerbitzua normaltasunez emateko aukerarik ez duelako ikusi. Ezohiko egoera honen aurrean, gaur bertan, tolosarrak hiribus zerbitzurik gabe gera zitezkeela ikusita, udal gobernuak aldi baterako zerbitzua udalaren ardurapean uztea erabaki du. Enpresa eta langileak adostasun batera iristen diren arte. Herritarrei zerbitzua bermatu ahal izateko eta herritarrak gatazka honen ondorioak pairatzeari uzteko. Herritarrek denbora daramate gutxieneko zerbitzu minimoarekin eta horregatik langileen eta enpresaren arteko auzia konpontzen den bitartean, herritarrei zerbitzua bermatzeko helburuarekin hiribusa udalak kudeatuko du eta datozen egunetan normaltasun osoz eskainiko da autobus zerbitzua. Zenbait egunez, gutxieneko zerbitzu horiek mantenduko dira, udalak zerbitzua osotasunean eskaintzeko beharrezkoa duen pertsonala kudeatzen duen bitartean. Enpresa eta langileak akordiora iritsi bezain laster, udalak zerbitzua berriz ere esleitzeko prozesua abiaraziko du. Modu honetara, herritarrak zerbitzua bermatua izateaz gain, langile eta enpresaren arteko negoziazioak ere bide luzeago baterako aukera izango du. Tolosarrek auzien ondorioak jasan izan beharrik gabe. Edonola ere eta hasieratik egin dugun bezala, errespetu osoz, gure esku dagoen guztia egiten jarraituko dugu, langileak eta enpresa buruak akordio batetara iritsi daitezen. Eta sindikatu eta enpresako ordezkariei akordioetara iristeko ahalegina egin dezaten eskatzen diegu.